Finlandia hizkuntza txiki bada, baina hizkuntza hegemoniko bada, eta euskara da hizkuntza gutxitua eta gaina hizkuntza txiki bat, ez? Jende gaztean artean daulan galtzen nahi da, nik hemen Iruñan ez dut entzuten. Euskara bakarra da, eta ez dauka zer ikusirik ez uraldarrekin eta ez indoeuropearrekin. Euskararen kasuan izan zen lehenengo hizkuntza, inongo konexioaik ikusten ez nuena. Korrika bada esportatzen, kakotzen artean esportatzen ari garen ekimena. 2 urtero antolatzen dugu korrika hemen, unibertsitatean, normalean irakasleak antolatzen dute. Benetan Finlandiak herrialde bezala hezkuntzari garrantzia handia ematen dio. Eta hori ikusten da gauza askotan. Ze errespetu dioten oraindik gurasoek eta gizarteak irakasleei. Hemen galdu da hori. Hemen garai batean irakasleak baziren nor. Elkartrukea Lemoan hasi zen 2013 urtean, eta proiektu hau da urtero lanketa moduko bat egiten dugu gai esanguratsu baten inguruen, eta gazteok egiten dugune da gai hori landu, eta gero herrialdera astebete joan benetan ikusteko zelan aplikatzen den hori herrialdean, eta batez be ideiak eta hartzeko gero Euskal Herrien eta Lemoan ideia horrik martxan jartzeko. Eta aurten lan dugun proiektu ezin de euskera eta suomi eta samiaren arteko ezberdintasun kulturalak eta hizkuntza aldekoak landu dugu. Hizkuntzan inguruen hemen ikusi dugu, dauela Finlandian dekola hizkuntza populatario bat, gero dauzela hizkuntza txikiek, euskera izango zen moduan, eta euskera baino askoz txikau bat direnak. Eta karo, horri hemen ikusten, abiz ikusten galtxean da bizela edo jente gitxitakiela, asko ez tala erabilten. Orduen karo, gure biaje honetako helburu izinde horrek hizkuntza txikiek ezagututea eta horrik bultxatutea. Eta eurik erabiltzen hori esan ekintxek hori bultxatuteko, hizkuntza txiki hori bultxatuteko guk behar eroatea. Ni hemen hasi nintzen unibertsitatean filologia hispanika ikasten. Eta, nolabait ez dakit, baina ez zen nahikoa. Niri betidanik interesatu zaitolan ez dakit hizkuntzen arteko dinamika eta hizkuntza gutxituak. Eta gero badaude hizkuntza indoeuropearrak eta Europako hizkuntzak gehienak indoeuropearrak dira. Baina euskara bakarra da, eta ez dauka zer ikusirik ez uraldarrekin eta ez indoeuropearrekin. Horrexegatik interesatu zait. Kultura elkarte bat sortu genuen Euskal Herrian, Suomitar izenekoa, eta horren helburua zen Euskal Herria eta Finlandiaren arteko kultura harremanak bultzatzea. Hizkuntzak ere, euskara eta suomiera edo finlandiera, hurbiltzea. Adibidez, hiztegi bat egin genuen, bi hizkuntzen arteko lehen eta hiztegi bakarra jakina. Helsinki bizi nintzen artean hasi nintzen euskara ikasten. Astean behin, klase motz bat, eta batez ere ikasleak ginen 8-10 lagun, eta gure interesa zen batez ere linguistikoa. UNESCO urtero egiten du, nesbenka txosten bat, munduko hizkuntzen egoerari buruz, eta hor euskara erdi ikusten duten bezala, samia ikusten dute galtzeko arriskuan dagoen hizkuntza modura. Sami herria do 4 estatuta mandatu da, Errusia, Finlandia, Suedia eta Norvegia, eta parte bat Finlandian barruan do, eta hori da batez Finlandia iparraldian. Eta horre ere bada
nolabait hizkuntza ofiziala edo erabilera ofizialerako ere balio du samierak, baina oso mugatuta do eta eremu jakin batzutan bakarrekan eta hola. Eta eskola batzu badaue samieraz, medikuak ere badaue, baina askoz egoera okerragoan ez euskararekin konparatuta. Hemen hizkuntza egoera guztiz aldatu zen, gero ez dakit altzamendu nazional horrekin eta independentziarekin eta horri dena. Ze Suediera zen, instituzio ofizialetan hitz egiten zutena, eta orain Finlandiera eta Suediarrak, Suediarriztunak minoria bat dira. Orduan guztiz aldatu da hemen, Euskal Herrian ez bezala, bai. Finlandian hizkuntza ofiziala Finlandiera da, baina gero Suediera ere bai. Zegoen dela 500 bat urte Suediako erresuman barnean egon zen, eta ordundikan biztanleri kopuru bat mantendu izan da Suediarriztuna da, eta orduan Suediera ere hizkuntza ofiziala da Finlandian, baina Finlandiarren dueneko 5 edo 6 ama hizkuntza da. Suediera izatez hizkuntza gutxitu baten duk esango, baina hizkuntza txiki bat da Finlandia barruan. Beraien hizkuntza ez dago minorizatuta, Finlandieraz hitz egiten da. Baina bai mundu mailan hizkuntza txikia dela. Orduan, igual eskaintzan artean, holan hizkuntza txikia izan da, eta igual askok baita ere ez dabe jakingo zer dan, ikuste dutenean hortxe zerrendan, eta baski, eta ze izango da. Eta hon nundik handator, nun hitz egiten da, ez da ezaguna, ero jende oso gutxi jakiten du zer dan, eta nun da hon. Orduan ikuste hortxe interesak pizten dirala edo. Jendeak beti esaten zuen euskara oso zaila zela. Baina niretzat ez zen hain zaila, baizik eta zaila zen praktikatzea Bilbon. Ze ez dakit bai. Agian klasean ikasten nuen euskeraz, baina eta nire lagun batzuek euskeraz badakite. Edo garai horretan bazekiten, bai. Baina gero adibidez taldean beti zegoen baten bat euskeraz ez zekiena, orduan gazteleraz egiten genuen. Eta horri zen oso zaila. Nire esperientzia izan zen, aurretik ikasitako hizkuntzek beti bazuten elkarrekiko edo ezagutzen nuen beste hizkuntz batetikiko nolabaiteko konexioa. Euskararen kasuan izan zen lehenengo hizkuntza inongo konexioaik ikusten ez nuena. Nik ezagutzen nuen inongo hizkuntzarekin ez. Eta hori, frantsesa, alemaniera, suediera, poloniera pixkat eta ikasita banuen inglesa noski, ordurako eta euskara zen, letrak elkartu, baina nola konektatu, nola akordatu. Kaixo, K-A-I-X-O, eta bar. Hori zen ere lehenengo sentsazioa, baina ez nuken zalantzarik ikasiko ez nuela. Batzuk esatu antzekotasuna badakela, igual konsonantian erabilerekin dagoela, eta igual konparatzen bali madez inglesea edo frantsesea edo gaztelerara edo beste hizkuntza batzuta, adibidez biletan ere artikuluak ez dira ibiltzen eta hitzak deklinatu bidea, eta hizkuntzan behan estruktura askotan bada behien artean antzekotasun gehiago dazke beste hizkuntzekin baino. Eta bestalde baita ere bi hizkuntza diala pre-indoeuropearrak, ez dakela harremanikan ez latinakin edo onkresierakin edo beste hizkuntza batzukin. Finlandiera hizkuntza hegemonikoa dela, Finlandiak estatua daka eta estatu hortan hizkuntza ofiziala da. Euskara ez da hizkuntza hegemonikoa estatu baten, baizik eta badaka Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroko parte baten ez bada hizkuntza ofiziala, baina Euskal Herriko beste parte askotan ez da hizkuntza ofiziala eta egoera beare oso desberdina da. Finlandiera hizkuntza beak askoz egoera hobian do. Finlandiarren 95% ama hizkuntza finlandiera da, eta Euskal Herria azken finean hizkuntza gutxitua da beste estatu baten barruan ez, eta alde horretatik amintzat desberdintasun nagusi hori Finlandia hizkuntza txiki bada, baina hizkuntza hegemonikoa da, eta euskara da hizkuntza gutxitua eta gaina hizkuntza txiki bat ez. Suomiarriztunek normalean ez daukete interesik adibidez suediera ikasteko. Hori da apur bat diskurtso hori, Euskal Herrian ere dauena hori inposizioa edo bai. Eta hori da Finlandian gertatzen dena suediararen kontra, bai. Gero, adibidez, baina gero iparraldean eta samiarrekin oso desberdina da, ze nik uste dut orain piztu dela kontzientzia gehiago.
Eta nik uste dut orain gehiago ikasten ari dira, samiera. Bueno, Laponian samiera da gutxitua, hemen Finlandiako barruan dago 3 hizkuntza sami, eta gero ere hemen Finlandian suediera da gutxitua. Eta orduan, Sami herria da, azken fina herrialde natibo bat, eta bertan dago egoen ala ez dakiz eman 1000 urtetik eta hor jarraitzegoen. Eta orduan ez dakia ez Finlandia dakan egitura sozial guzti hori eta egitura estatala eta hori dana ez. Eta orduan desberdintasuna handia daue, eta baita ere hizkuntza desberdintasuna, kultura desberdintasuna, musika, adibidez, Samiak ere behien musika propioa dake, behien dantza propioa, jaskera propioa dazke, osea, desberdintasuna handia daue. Baina egia da baita ere hemen Finlandian eta orokorrian estatu guztietan, iparraldeko estatu guztietan asimilazio askoz nolabait barruro jundala ez, eta orduan Sami asko ere behien burua Finlandiartzat hartzeuen, beste batzuk ez, baina askoz, esan, Euskal Herria baina askoz asimilatuko daue, batez ere igual egitura politikoan gatikan. Benetan Finlandiak herrialde bezala hezkuntzari garrantzia handia ematen dio. Eta hori ikusten da gauza askotan. Ze errespetu dioten oraindik gurasoek eta gizarteak irakaslei. Hemen galdu da hori. Hemen garai batean irakasleak baziren nor. Eta errespetatu ziren. Gaur egun errespetu gutxi dago irakasleekiko eta irakasleen lanbidearekiko. Han oraindik ere maisu izatea, eskolako maisu izatea da gizartean oso ondo ikusitako eta prestigio handia duen lanbide bat. Eta han magisteritza ikasten hasteko, nolabait esateren, ikasten hasten direna ja privilegiatua dira. Ondo selekzionatutako ikasleak dira. Ez da edonor sartzen magisteritzak ez da, 5.000 ikasle hautagai daude urtero, eta 5.000-tik 800 inguru hasten dira magisteritza ikasten. Orduan, horrek zen du selekzio prozesu zorrotza daola. Eta ez da bakarrikan akademikoa, ez da notak edo emaitza akademikoak, da ze habilidade sozial, emozionala duzkatzun, umekin nola harremantzen zean, ea gizartean lan voluntario egiten dezun arloren batean, hezkuntzarekiko ze ikuspegi eta ze interes daukasun. Gauza asko aztertzen dituzte ja magisteritza ikasten hasteko. Horrek ematen digu idea bat, ze garrantzitsua da beraientzat hori, hori bat. Bestea da, hezkuntza lege aldatzeko parlamentuaren gehiengo handia behar da, hezkuntza lege bat aldatzeko. Ez da nahikoa gobernu aldaketa bat, hemen Madriden batez gertatzen bezala, alderdi batek eskerrak eskuinak irabazten duen bakoitzean, bere neurrirako hezkuntza lege bat egiten du. Han hori pentsa ezina da. Kaixo! Helsinkin gaude. Eta hemen ere euskararen alde egiten dugu. Korrika egingo dugu apirilak 8. Egin klika, egin korrika. Agur! Nik uste dut hori, korrika bada esportatzen, kakotzen artean esportatzen ari garen ekimena, ze badakigu hori Korsikatik ere esan digute zeozer egin nahi dutela, Papua Nova Ginean inguruan ere zeozer egin nahi dute. Orduan, bada ekimena esportatzen dena erakargarria egiten zaiena jendeari, parte hartzailea eta azkenean nik uste dut daukal magia da, gu ohituta gaude igual jai batera joaten eta leku batera joan behar dugu, baina kasu honetan jaia zure herritik pasatzen da. Korrika zure herritik pasatzen da eta hor dago magia, ez? Eta gero badago mezua eta lekuko eskuz esku pasatzea, lekuko eskuz esku pasatze horrek ematen duen zirrara, ematen duen garranka impresionantea da. Hombre, Helsinkin ez dago euskal etxerik, euskal institutu, ez dago ezer horiek mugitzen ditunik. Orduan, bai badagoela adibidez euskaldun taldeak, euskaldun jendia hortik eta imaginatzen haiek behin gauzak egite dituztela eta holan ez. Eta gero bai niri etxeparetik erraztasunak eman dizkiatela korrika antolatzeko. Eta ni justo heldu nintzanean inauteriak izateko ziren. Eta inauteri batzuk, antzeko zehozer ere bai antolatzen saiatu nintzen. Pixkat mozorroak esautzeko, kultura eta pixkat transmititzeko. Eta bai hori, inauterina txikiago izan zen. Korrika hil lortu genula, azkenean hori euskal taldea baita ere lagundu zuten, ez? Zeozer jendia bilatzen, jendia topatzen, animatzen, eta genuen korrika, eta gero merendola bat. 2 urtero antolatzen dugu korrika hemen, unibertsitatean normalean irakasleak antolatzen dute, korrika txiki bat, eta buelta bat
korrika egiten hemen Helsinkiko herrialdean egin, eta pasatzen dugu unibertsitatik. Niri berez, ni pixka lotxa ematen zian oihuka ibiltzea, hemen oihuka egiten duzun bezala, ez? Baina zeuden beste taldean bai, egiten zutela oihuka, eta egiten zutela bestu, eta egiten zutela dana. Musika ere sartu genuen, ze lagun batek ezun korrika, erabakizun ezula korrika egingo zula bizikletan, eta orduan, enkasketau genion altaboza eta musika. Eta beraz egon korrika musikakin, baina ondo, egin genuen korrika. Bai, gu iaz Bretañan egon ginen, eta iaz Bretañan egon zen Eurokorrika deituriko ekimena antolatu zen eta sortu zen. Hor bildu ginen, korrika edo korrikaren moduko antolatzen genuen guztiok, eta gero perspektiban korrika moduko karrera bat antolatzea zeukaten guztiak. Bertan egon ginen, hori Euskal Herritik egon ginen gero egon ziren Irlandarrak, bretoiak eurek, galestarrak, beharndarrak, justo urte horretan La Pasen egin zuten lehenengo aldiz, eta gero perspektiban zeukatenak hor zeuden beste batzuk bai, Estrasburgo inguruan alsaziarrak ere korrika egin nahi zutenak, printzipioz datorren urtean egin lukete. Orduan gure arteko lotura egon badago eta badakigu ekimen hori esportatu egiten den ekimena dela, gurea gaur egon da hizkuntza baten alde egiten den ekimenik handiena munduan, baina gero badago bai Lefkantum dago zelan da, Ego Ameriketan Maputzek egin dute Lefkantum, egun bateko korrika da, ez daukatelako baliabide nahikorik, baina harremana badaukagu jende guzti horrekin, eta hori dela iaz sortu genuen Eurokorrika foro hori, non bilatzen dugun hizkuntz gutxituak Europa mailan ere izan dezaten nolako errekonozimentu bat, eta izan gaitezen ere pertsonak edo ente bakar bat joango dena Europara ezer negoziatzera. Zenbait gauzetan Euskararen egoera okerra dago. Hori hala da. Ez dakit, jende gaztean artean daulan galtzen nahi da. Nik hemen Iruñan ez dut entzuten. Ez dago jendeik. Jende asko dago badakiena, eta jende gero eta gehiago dago ikastoleta sartzen dena, bai publikoan o bai pribatutan. Jende asko ikasten nahi du, baina gero ez da berabiltzen. Hombre, nik uste dut, ezagutu barik Samiraren egoera. Hemen, 80tik hona eman dela, hizkuntzaren berreskurapenerako oso mugimendu handia eta potentea, bai? Beste leku askotan eman ez dena. Esan nahi dut, nik ezin dut konparatu Samirarekin, baina bai esan nahi dut konparatu aldut edo bretoiarekin edo behardarrarekin. Esan nahi dut, guk hemen sortu genituen ikastolak bere sasoien, sortu ziren euskaltegiak. Azkenean, bazegoen hor masa kritiko bat hori guztian mugitu egin zuena, ez? Eta ez gara heldu idealetara, ze gaur egun ezagutza oso handia da, baina erabilera txikia da, baina ideal horietatik badauzkagu urrats handi batzuk eman da, ez? Gaur egun umeen irakaskuntza euskara hutzean eman daiteke toki gehien edo guztietan, jendeak euskara ikasteko baliabideak baditu, euskaltegiak dituelako, online ikasteko modua ere badauka. Orduan, jakin barik Samiraren egoera zein den, gu baditu urrats batzuk eman da, beste batzuk askoz berandu eman zituztenak baino. Ez da galduko, nik uste ez dela galduko. Zebau jende piloa, zaila da, egoera kaskarra da eta zaila da, baina nik uste gero ez da hobeto goaz. Gero ez da jende gehiok hitz egiten du, gero ez da jende gehiok errespetatzen du, maite du, zaintzen du, erabiltzen du. Eta gutxinez hori nik uste nahi dutana. Ez que igual da nik nahi dutana pentsau eta gero ez da holan, ez? Baina nik uste bai eta ez dakit. Niri iruditzen zait hori, jendeak ikusten duenean zen motatako hizkuntzan eta nola funtzionatzen dugun, interesgarria da. Aparte, nire hizkuntza den ere eta gustoko dudan ere, nik uste interesgarria dela. Hizkuntza bera esango nuke, hizkuntza berreskurapen prozesua, euskararen kasuan oso eta oso potente eta erreferentea da. Munduan zer, gaur egun badago adibidez Garabide izeneko elkartea, ONG bat edo Gobernuz kanpoko erakundea, gai hau lantzen duena, eta idea munduan zehar herri minorizatuen egoera aztertu eta
normalean zertarako, guk hemen ikasitakotik nolabait laguntzeko. Haiek etortzen gure gana ikastera, kitxuak eta aimarak eta Guatemalako maiak eta etortzen dira, eta samiak beraiek ere, samiak Europa aurreratuan daude, Eskandinavian daude, baina samien egoera eta gureak ez dauka zer ikusi, gu asko hobeto gaude samiak baino. Haiek hiztun kopuru txikia daukate, unibertsitateak eta hezkuntza sisteman presentzia oso txikia dauka, unibertsitatean ez dago. Orduan, alde hortatik bai euskara askorentzat inbidia emateko moduko egoera dauka. Eta berreskurapen prozesua zen azkarra eta oso eraginkorra izan da. Denbora gutxien asko aurreratu dugu. Ikustut hori, herri hau eta hizkuntza hau oraindik ere aurrera egiteko margen handia duela, aurrera egiten jarraituko duela. Orduan ikustut oraindik ere euskaltegien lana hortze dagoela eta euskaltegiek lan hori bete behar dutela, irakaskuntza mailan lan hori bete egin behar dela. Nik uste dut hori korrika ere itxaropentsu ikusten dut. Nik uste dut korrika barik ez genuela imaginatuko Euskal Herria gaur egun. Esan edo, 2 urterik behin Euskal Herria astintzen duen ekimena da. Bai nahiko nuke, korrikak ez izatea helburu ekonomiko hori. Bai? Eta izatea sustapen kanpaina bat, 10 egunetan edo 6 hilabetetan burutzen dena, baina helburu ekonomikorik ez izatea, sustapen kanpaina potente bat izatea, eta azkenean izatea modu bat esateko gauzak ondo egin ditugu eta gure burua saritzeko. Uste dolako korrikak zirrara sortzen duela paratzen den leku guztietatik eta korrika baino ekimen handiagorik eta bateratzaileagorik eta integratzaileagorik ez dagoela Euskal Herrian. Botilaren ideia ez, erdi bete, erdi utzik. Alde bat ikusita gure seme-alabak 3 euskeraz ikasi ahal izan dutela unibertsitatean eta gainera eta karrera teknikoak ere oso, alde batera amets bat zan eta egia bihurtu da. Hori duela 40 urte pentsa zina zan, egoera hainbeste hobetu da, hain denbora gutxian, esango nuke munduan ez dakit beste inon egondan halako hizkuntz berreskurapen prozesu azkar, sendo eta arrakastatsurik. Zaila izango da aurkitzea. Luego samiek edo Hego Ameriketako herri minoritarioak eta urrutitik ere ez dute maila hori lortu. Alde batea oso pozik. Bestetik, kalean ibili eta zenbait tokitan ibili Euskal Herrian gaur egun eta pena ematen du gandikan asko daukagu laiteko, edo prentsa idatzia, ez izatea euskerazko egunkari bat astean 7 aldiz aterako dena, penagarria da, ez?